Zintzu dira zure izena abizenak eta nolba zara? Ni Ainhoa Arrieta naz eta Etxebarritza. Non egiten duzu lan? Ni Gasteizen egiten dut lan, Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultatean. Zer ikasi zenuen eta non? Nik biologia ikasi naban, Euskal Herriko Unibertsitatean, Leioan. Noiz eramak izin ikasketa batza eta zergaitik? Ja DBH ikasteta biologia asko gustatzen jaten eta batxilergoen ja izan zen erabaki definitiboa. Pozik alzade zure lanarekin? Bai, oso pozik. Egunero erronka berri bat agertzen da eta horrek konpontzen lan egitea oso pozgarria da. Lan eska gaztei emango zenioke lankoa? Batez beldurrik ez edukitzea. Badakit zientzialari erreferente asko gizonezkoak dizela, baina emakume asko bagagoz. Eta horien inguruen ikasi eta eurek egiten daben lana ikusita, eurek erreferente bihurtu ezkero, zientziari daukagun beldur hori galtzea.